nagusia indarrez hasteko zerroberik sabela betetzea baino, eta hemen azoka honetan topatu dut bai zer jan eta zer edan. Andoni, sagardo hau? Euskal Herriko sagarrakin inda eta kasu honetan sagar ekologikoa. Erranin ekoiztutako sagar ekologikoak egindakoa. Jendea goizetik hasi da atzea eta aurrea, eta bueno, ahi da pixkat erosketak eta egiten nahi dira. Hemen ze txorixuaren zai edo zer? Baina tikea hartu behar dezu. Tike hartu behar da. Etorri. Me jende ikusten dute txorixu hartzen ari dela, nik ere probatuko dut. Mundiala. Alketaren egina dago. Eta esan dit oraintxe bertan, sanoak direla gainera txorixu hauek kolesteroli gabe, gizendu ere naizela egingo. Nada, hori dena sano, artesano total. Lita da ez da horrelako azoka bat izatea Donostiako aste nagusian. Garrasi da, claro. Despistatu bat badugu hemen. Ikeragarri bai. Ez zara hemengoa Donostiarra. Bai, baina urte askotan kanpoan bizi nahi. Bueno, jakin dezaztun eta ikusentzuleek jakin dezaten gaur hasi direla Donostiako jaia. Handia. Saltzen dugu ogi mota ezberdinak, dena biologikoa. Hasieran batzuei garestia iruditzen zaiola eta gero ikusita ze pisua daukan eta hor materiala dagoela eta material honan ikuste du gerozta jende gehiago animatzen da ogi biologikoa erostea. Hemen zabiltza sagardoarekin, txorixuarekin, goiza, po. Bueno, bizkat ondo bintzet. Baina festak hasi dieta, baina aprobetxaren behar. Sabela bete egin behar baita festak indarrez hasteko edo. Du gaina maiz betetzen dut, eta bakizu, kontserbatzeko. Bueno, jatekoa bakarrik ez, eskuz egineko produktuak ere ikusgai baitaute azoka honetan, eta dagoeneko 15. urte edo, ez da, ziku? Bai, 15. urtea egiten dela artisau azoka, aste nagusian. Azoka zaparte egongo dira gitaragoak, egongo dira umentzako tailerrak, kontzertuak, antzerkia ere. Momentuz begiratzen bakarrik. Beraz, erosi gutxi ala zer? Momentuz du erose biherre, gero igual, pentsauko, haberze diru geldiktzen garen. Nondik zatozte? Bermiotik. Bermiotik eta Donostiako jaiak direlako zatozte ona edo? Bai, egun bi pasaten, atzo heldu ginen eta bizar arte. Zer egingo duzu jaietan? Zuak ikusi, eta gero erasoa junda, dantza egin. Dantza egin? No, hombre, Dantzazalea zara? Bai, asko. Zuri lanean egotatokatzen zaizu Donostiako aste nagusian, baina gozatu daiteke baitaren naiz eta lanean egon, ez da? Bai, azkenia, gustatzen zaiguna da, eta azkenia lana eta hobia dena bada, eta ondo. Carlos Irazu, Larrauldik etorria, salgai duzun gauzarik bitxiena, zein dela esango zenuke? Botelleru hau, ez? Hau da, neonek asmatuten diseinu bat, ez? Da, egurra beha urkileak, lehen kaikuk eta ustutzen zen bezala ustuta, eta orduan bestien gainen jarri, egurran txartan kontan, eta, botelleru edo, revistero edo, bezala balio duna. Bakoitzak nahi duen erako. Hoi da, bai. Nizurine egon naiz artisau produktuak ikusten, txorixua jaten, gazta, sagardoa astatzen, eta orain eguna goiza ongi bukatzeko poster zatitxo bat ere jango nuke, zer gomendatzen didazu? Euskal pastela. Dudarik gabe. Bai. Jango dute eta honekin bai, Sabela bete-betea geratzen zaidala, 8 egunez lanean aritzeko eta festetaz gozatzeko prest.